Estic pensant de pas d'anant, m'han dit que parat, txera, espero que us ho deixo. Hemen eskumetan geratzen da Mongarri, duen, anatzean, Montbalier, ara noa etzien. Eta pasaran egiten du, hemen dikan, Mauberme, edo izniz abertzela zen, eta abar, eta abar, eta abar. Bueno, anatzean, la pica. Eskos bixo, zertazkan, egon bea, Monroig, izan dian da. Hemen bakirako pistak. Las pixa Mongarri, izan. Bakirako pistak, Iru de la Llansa, Sibel, Ove Sibet, Ove Oiek. Ben Parros, La Verge, Tu de la Salana, Punta Alta, Isiberri, Mulleres, Aneto, Posets, Perdiguero... Tiene la ñor, tiene estas cosas que le gustan, ya me di vigor, ¿eh? Impresionante, menos pisan tu carmeros.